Bueno, gure kasuan, nire aita hil zen iazko ekainaren 6an eta urtebeteko prozesu bat izan zen, birikitako minbizia diagnostikatu zioten eta oso prozesu gogorra izan zen, diagnostikatu eta esan ziguten oso denbora gutxirako zegoela, oso larria zela zeukana eta zaila zela atzera buelta bat izatea eta kontua da, batez ere ni mugitu nauena edo batez ere mintzen nauena izan zen ikusteak prozesuan zehar Osakidetzak adibidez ez zuela momentu baten ere galdetu edo ez zuela interesi jarri gure aitaren minbiziaren jatorri hori nolabait lanbidearekin lotuta ote zegoen ala ez, etengabe esate zutena zen exfumador. Gure aita ez zen exfumador eta gure aita basana zen 58 urtean amiantoarekin lanean ibilitako gizon bat. Orduan gerora Jesusi esker egin genituen urratzetan oso agerian gelditu zen gaur Jesusek salatu duen moduan badagoela ikaragarrizko interesa guzti hau eskutatzeko. Eta hori da pixkat, asko nizamintzen hauela, gure aita hil zen, ez genuen azkenean aukerarik izan auzi hori argitzeko, gaur esan duten moduan jardunaldietan prozesua oso zaila delako eta zure lehentasunak momentu horretan ez daudelako hortan, baizik eta daude gaixoa zaintzen, eta alde horretatik iruditzea oso egoera edo oso gai injustuaren aurrean gaudela eta familikoak eta senideak eta gaixoak ere bizi dute sufrimentua itzela dela, eta onartezina dela gaur egun bizi dugun egoera administrazio publikoaren aldetik, enpresen aldetik eta